Bueno, ba, egun on danori eta eskerrik asko lehenengo eta behin honaino etorri zarielako. Ni gauz dauz gaur hemen, Erramun Osa, garaiko alkatie, baita Gorka Elgezabal, Bizkaimendi elkarteko presidentie eta Arantxa Atutxa, ingurugiro eta nekazaritza foru diputatue. Bueno, ba, gaur garai aukeratu dugu paisaje zoragarri honegaz, hain zuzen be, aldunditik atarako dugun diru laguntza lerro barri baten barri emoteko. Bizkaian, garain moduko leku zoragarri asko dekoguz eta leku zoragarri baina badauke zeuren berezitasun eta beharrizan espezifikuek. Hain zuzen be, landa eremuetan dauzen herrixetan, ba, bueno, landa, bide honek edo gaur hementxe gauzen moduko asko dagoz eta esfortzu asko suposatzen dau horrek, udalerrixentzako. Bizkaitik zehar egin dodazan, eskualde ezberdinetan eta alkate ezberdinekin auke dodazan, bileretan eta topaketetan beti, mahai gainean jartzen dabe kontu hau. Hain zuzen be, herri txiki askok ez dauke errekurtso nahikorik, aukeleik esan landa eremuko bide guzti honek behar dan egoeran mantentzeko. Eta hori izan da, bueno, aspaldidanik, erreibindikazio historiko bat nik esango neuke. Bueno, be bai, beste ideia garrantzitsu bada, uste dugu, badakizue gobernu honentzako lurralde kohesioak eta gizarte kohesioak garrantzia daukela eta gure akzio politikoaren, ardatza direla, ez? Zentzu horretan, esan behar da be bai, bueno, Bizkaia ez dala bakarrik azpiegitura handiekin egiten, baizik eta azpiegitura txiki edo txiki iruditu ahal jakuzen honekin be egiten dala. Izan be, txikiak izan arren, ba, bueno, bertan bizi garen eta herriotan bizi garen personantzako, bertan bizi diren personantzako baserri bat, ustiategi bat daukan pertsona horrentzako garrantzitsua da, beharrezkoa da, bide honek, egoera honetan, mantentzea. Eta, bueno, ba, azkenik, ba, bueno, nola ez, hirugarren ideia garrantzitsu moduan elkarlanean egin gure izan dugula, ez? Bide honen mantentzea badakizue, udaletxean eskumena da, udal eskumena dala, baina, aipatu dudan moduan askotan ez dauka errekurtso nahikorik, edo, bueno, laguntza bat emon nahi izan dugu zentzu horretan, eta hori elkarlanean egin nahi izan dugu. 5 milioiko diru laguntza izango da, eta kalkulatzen dugu Bizkaiko 83 herrik, jaso ahal izango dabela. Hain zuzen be, bide honek egoera honetan, mantentzeko. Pues estamos en Garay, hemos elegido Garay, este sitio precioso con estas vistas maravillosas a Durangalde. Bueno, pues vivir en estos sitios tiene sus cosas buenas, pero también tiene sus necesidades propias, pues que no las encontramos en una ciudad. Y precisamente, en todas las visitas a todas las distintas comarcas que tiene Vizcaya y en los encuentros con alcaldes, alcaldesas de toda Vizcaya, siempre nace la reivindicación, la petición de una ayuda por parte de la Diputación precisamente para ayudarles a mantener en unas condiciones adecuadas estos caminos rurales que, bueno, es uno de, estamos en uno de ellos, ¿no? Este es un ejemplo claro, ¿no? Es una cuestión, bueno, como decía, una reivindicación, yo diría que histórica de todos los ayuntamientos de ámbito rural, que, bueno, pues se ha decidido colaborar, ¿no? Pensamos también que Vizcaya no se construye solamente con infraestructuras grandes, sino que ayudar también y colaborar también en este tipo, en realizar, en que los ayuntamientos mantengan en condiciones este tipo de infraestructuras y caminos rurales, también es apostar por la cohesión territorial y por la cohesión social. De ahí la relevancia y el valor que le damos a esta nueva línea subvencional. Y como tercera idea importante, pues lo queremos hacer en colaboración. Lo que queremos es que todas las personas de Vizcaya vivan donde vivan, vivan en la ciudad, vivan en un entorno rural, vivan pues alejados en el monte, pues bueno, tengan una buena calidad de vida. Y en este sentido, pues bueno, mantener estos caminos rurales en condiciones es una cuestión esencial para las personas que viven en estos núcleos rurales, apartados del entorno rural, y de ahí la importancia que estas acciones tienen para nosotros. Y cómo no, pues el mensaje también de colaboración, ¿no?, interinstitucional, Diputación Foral de Vizcaya, ayuntamientos, ¿no? Lo hemos querido hacer así. Estamos ya preparando lo que va a ser esa línea subvencional, 5 millones de euros, y calculamos que unos 83 municipios de este territorio van a poder acceder a la misma. Y bueno, yo por mi parte es lo que quería contaros y voy a ceder la palabra a Erramun Osa, alcalde de Garay, que precisamente es uno de los alcaldes que siempre hace una reivindicación a favor y también constata y pone de manifiesto las necesidades específicas que muchas veces tienen los municipios pequeños, en este caso en Vizcaya. O sea que, bueno, plazer bat hemen egotea eta Zeuretzat hitza. Bai. Bueno, egun on guztioi, eta eskerrik asko hona etortzearren. Bueno, nik azkenekotik hasiko naiz. Diputatu nagusiak lankidetza aipatu du. Nik azpimarratu eta eskertu nahi dudana da, herri guztiok, bereziki herri txikiok, Bizkaiko Diputazioarekin daukagun lankidetza. Gure azpiegiturak eskaintzen ditugun zerbitzuak ezin izango genituzke eskaini Bizkaiko Foru Aldundiaren partaidetzarik gabe eta lankidetza hori gabe. Berriki amaitu dugu hemen aktuazio bat, baita ere badakit gero hori lerro nagusitan ez dena islatzen, baina gure udalerria dauzka gutxi gora behera 7,1 kilometro karratu. Bueno, duela gutxi birlandaketa prozesu bat amaitu dugu Bizkaiko Foru Aldundiaren laguntzarekin, ia 9 futbol zelairen azalera hartzen duena. Eta horrek sekulako garrantzia dauka landa eremuan eta guretzako. Aipatu den laguntza lerro honi dagokionez, kontuan eduki behar duguna da honek lagunduko digula, gutxi gora behera 100.000 euro mobilizatzen. 100.000 euro, badakit, jende askorentzat ez direla asko, baina gure aurrekontua urtekoa da 710.000 euro. Guretzako 100.000 euro sekulako dirutza da. Eta horrek ahalbidetuko duena da, hain zuzen be, herribide batzuk behintzat konpontzea. Herribideak konpontzea zer esan nahi du? Herritarren bizi kalitatea hobetzea. Ze hemen, azkenean, erdigunean jartzen ditugu herritarrak, landa eremuan bizi diren herritarrak. Horien irisgarritasuna, horiek errazago mugitu ahal izatea leku batetik bestera. Eta hori guretzako klabea da. Eta azken ideia bat, azpimarratuko nuke. Nik 6 urte daramatzat, garaiko alkate moduan, eta Bizkaiko Foru Aldundira aurreratu naizen bakoitzean, sekula santan inork ez dit sorbaldan halako, igurtzirik egin. Inoiz. Alderantziz, Bizkaiko Foru Aldundira joan naizen bakoitzean, topatu dudana da jendea lanerako prest, erremangatzeko prest, lankidetzarako prest, eta horrek nire ustez asko esaten du gure herri erakunde nagusia lurraldekoa gobernatzen, dutenei dagokienez. Eta hori gutxienez azpimarratu eta eskertu nahiko nuke. Beti somatu du jendea entzuteko eta laguntzeko prest. Bueno, en castellano, decía que muchas de las infraestructuras y servicios que dábamos en las zonas rurales serían impensables, serían imposibles sin el concurso de la Diputación Foral de Vizcaya. Nuestras infraestructuras, tanto para dar agua, tanto para canalizar aguas residuales, tanto para dar otra serie de servicios, serían imposibles si no fuera precisamente gracias al concurso de la Diputación Foral de Vizcaya. Recientemente hemos acabado una actuación que para un municipio que tiene alrededor de 7,1 kilómetros cuadrados, es una actuación muy importante, que es la repoblación de alrededor de una superficie equivalente a 9 campos de fútbol. Eso, para el entorno rural es importante, porque supone también la regeneración ambiental también de un entorno rural, que lo verán no solo las generaciones actuales, sino las generaciones futuras. Y eso ha sido posible gracias precisamente al concurso, a la colaboración de la Diputación Foral de Vizcaya. La línea de ayuda que ha presentado la diputada general, en nuestro caso, supone movilizar alrededor de 100.000 euros en recursos, 100.000 euros que para un municipio que tiene 710.000 euros de presupuesto, que como veis un presupuesto muy pequeño, supone una ayuda muy importante. Nosotros pondremos nuestros recursos, la Diputación Foral también nos ayudará también en este cometido, pero cuando estamos hablando de caminos rurales vecinales, lo que estamos poniendo es en el centro a la gente que vive en zonas dispersas, ayudarles en su movilidad, ayudar también al mantenimiento de sus caminos, ayudar también en que mejore su calidad de vida. Y yo creo que siempre, nuestra principal preocupación, tanto también de la diputada general como la diputada del ramo también ha sido la misma, poner en el centro a las personas que viven en las zonas rurales, que en ocasiones, con contar con menos servicios, etcétera, sin embargo, siempre aportan mucho a la cohesión del territorio. Y por último, sí quería un poco decir otra cuestión que para mí es importante. Siempre que he acudido a la Diputación Foral de Vizcaya, yo llevo ya 6 años como alcalde de Garay, Nadie me ha pasado la mano por la espalda. Nadie. Nunca he escuchado palabras, digamos, para quitarse a alguien de encima. Lo que he encontrado siempre es gente con ganas de remangarse, con gente con ganas de escuchar, con gente que intenta buscar soluciones. Todos sabemos que tenemos recursos limitados, pero dentro de ese contexto siempre he encontrado gente dispuesta, conocedora de las dificultades que tenemos los municipios pequeños y con las ganas y con el empeño de intentar buscar soluciones para impulsar nuestra labor. Y por eso lo que me toca, y creo que por parte de muchos municipios del territorio histórico de Vizcaya, es precisamente dar las gracias a la Diputación Foral de Vizcaya, dar las gracias a las personas que están trabajando día a día. Yo creo que ese empeño también dice muy mucho con respecto a las personas que gobiernan la principal institución del territorio. Ba, beitu, egon naz, bilatuten ibili naiz zelako bide ruralen inbentarioa dagoen. Eta ez da jende konturatzen ez baduzu egiten duzu. Bai, negue gogorra hau egiten da. Eguraldia eskasa danean, 30.000 euro. Aldana, aldana. Hala, auzoko bat. Orduan, dibertsifikatzea pasako dugu pagoak, haritzak. Hemen aurreko agintaldian.